Estitxu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo bai. Udaleko lehenengo alkate ordea, eskerrik asko etortzeagatik. Urtebete daramazu udalean, eta pixka bat urte horretako balorazioa egiteko egokia eruditu zaigu zu gonbidatzea gure podcast honetara. Plazer bat. Bueno, zure burua pixka bat aurkeztearren, ze kargu duzu udalean, eta zein da zure perfila edo zure lanbidea edo... Irakaslea naiz, lanbide heziketako irakaslea naiz. Soziologian lizentziatu nintzen, eta gero ehungintzarekin zerikusitako goi mailako teknikari batzuk ere egin dituen, eta bertan, arlo hortan nabil irakasle. Alderdi politikoan, esan dezun bezala, abotxan nintzen sorreratik militante, eta oposizioan aurreko agintaldian, zinegotzi, eta orain, udal gobernuan, hiri eta lurralde antolamendurako zinegotzi bezala. Eta gian, nire buruari ere askotan galdetzen diot nola egiten den maridaje hau, ez? Soziologiatik datorren pertsona bat nola dagoen hiri eta lurralde antolamenduan, eta, egia esan, soziologiatik asko aztertzen den eremu bada, izan ere, hiri barneko fluxu eta dinamika horiek, oso interesgarriak dira ikuspuntu hortatik. Eta zigara pixka bat aipatzen, zuen hasiera hori du urtebete pasa dela, eta, aipatzearren, ez dakit, hauteskunde gaura gogoratuko duzu, ziurrenik, bai. Eta gerora kargu hartzea ere bai, ez dakit nola izan zen. Gaura nik uste dut denoi gelditu zaigula, ez? Betirako grabatuta sorpresa sartu genuen, ez genuen espero, inondik inora hauteskundeak irabaztea. 48 bozkaz irabazi genuen. Bai, espero genuen, botere harremanen korrelazio hori aldatuko zela, ikusten genuen herria mazegola mugimendu bat. Nola izan zen kargu hartzea, nik uste dut hori ere, gutako askok ondo gogoratuko dugula Igor alkate izendatu zen udalbatza horretan, nola aginten makila etzion ateratzen zen alkateak eman, baizik eta bere taldeko beste zinegotzi batek eman zion, eta nolabait horrek oso ondo isladatzen du, jaso genuen transmisio eza. Egia da, atera edo kargua uzten zuen zinegotziren batek, prestutasuna agertu zuela bileraren bat egiteko, baina gero etzen gauzatu. Eta horrek gauzak desente zaildu zituen, izan ere berria den zerbaitetan sartzea denentzako da saia, baina gainera ez baldin badaukazu inork nolabaiteko informazioa partekatzen duena, Ez zenutela izan, inoko laguntzarik, zertan zegoen udala momentu horietan, zertan lanean zegoen, ze gauza zeuden irekiak, zeintzuk, pixka bat hori sartzen den erantzat ere, berazgarri izan daitekela eta lagundu dezakela ere bai, ez? Behintzat badakizu zerrekin topatuko zaren. Eta kasu honetan, horre azpimarratu nahi dut, informazio hori jaso dugula udal langileen bitartez, teknikarien bitartez. Eta, oso modu honean hartu gaituztela, eta bide lagun, inkluso itxasargi ere izan direla hainbat momentutan, beraiei esker atera dire aurrera proiektu asko. Baina, ez borondate politikoagatik, kasu honetan izan da gehiago, bertako langileen asmo eta nahi horrengatik. Zein da zuen urtebeteko balorazioa? Esan dezakegu urtebete eta gero hasi garela pixka bat nahi genuena egiten, gure sentsazioaren arte izan da ahal genuena egiten ibili garela. Izan ere, zinegotzi izan da oposizioan, susmatzen genuen etxe horren egoera etzala optimoa. Gauza asko zuzendu edo hobetu beharko zirela, baina gero egia da sartu ginenean, egoera uste genuna baino larriagoa zela. Aipatu dut behin baino gehiagotan, langileen aldetik kopuruaz, langile talde murritza daukagu, baina batez ere kezkatzen gaituena da, falta zaiola eguneratzea lege askotara. Falta zaizkigu ordenantzak, falta zaizkigu barne araudiak, eta orduan askotan ikusten dugu gure buruan zerbait egin nahian, legeak igual albideratzen duena, baina ezin dugula pausua eman,
gure barne araudi bat falta segulako. Adibidez, ze legeetan falta zaiguna aurrera pauso handiak egitea, berdintasun legean, ez? Eta, bueno, urte baten ostean, ja gure aurrekontu propioak ditugula, ja pixka bat guk ezarri ditugunean proiektu horien lehentasunak, izan dugu tartea berdintasun teknikaria jartzeko, berdintasun saila sartzeko, eta 25 urtetako gabezi bati, aurre egiten hasteko, adibidez. Bai, bidea pixkanaka izan behar du, ez? Osea, igual hasiera batetan nahi dituzu gauza guztiak momentuan eta sartzea, eta gauza guztiak aldatzea, baina horrek ere bide bat egin beharra dauka, ez? Norabide aldaketa pixkanaka izan behar du, ez? Edo, ez dakit. Bai, hori da, guk argi eduki genuen sartu ginenean ezin genuela udala gelditu. Aukeretako bat da, ez? Beste lekutan gertatu izan da, udala gelditu, eta esan ez, basiko gera zerotik proiektuenekin. Baina ikusten genuen etzala egokia ez herriarentzat, ez herritarrentzat, ez da guretzako ere. Eta beraz, gure asmoa zen gehiago, bidean ari ginela, norabait egoerak zuzentzen joan, eta norabide aldaketa hori egiten joatea. Baina, egia da ere, topatu garela, 25 urte, eta ez dakizen bat urte, eta gero, goze, handia ulertu goze, beharrarekin, ez? Beharra dagoela, hainbat esparrutan batez ere, azeleradorea sartzeko, eta batzutan ezin diogula nahi horri, nahiko genuken zeleridadearekin eta intensidadearekin erantzun aipatu izkizudan gabezia hauengatik. Pixka bat, herria eta udalaren arteko ez dakit, hurbilketa prozesu hori nola joa, ez dakit, sumatzen duzu herritarren partetik hurbilketa gehiago, aipatu pixka bat hori edo. Bai, nik esango nuke Hondarribitarrak oso parte hartzaileak direla, Eta gainera kanpoko enpresekin batzutan lan egiten duzu, parte hartze prozesu batzutarako, eta beti harrituta gelditzen dira Hondarribiko parte hartze mailarekin. Beraz, herri bezala, bagara, gauze, Eta norberaren arazoei buruz galde egiteko eta baita ere. Egia esan bilera pila bat egiten ditugu herritarrekin. Jendeak ez du besterik alkatearen agenda ireki eta ikusiko du nola arratsaldero kasi herritarrekin dituen bilerak, ez? Egia da, udaletik esfortza egin dugula gu atera eta auzoetara jun eta gu hurbildu. Eta baina agian hobetu behar duguna gure aldetik da herritarroiek gurekin komunikatzen direnean oraindik badaudela gauzak zorrozteko. Adibidez, norabide horretan ireki dugu WhatsApp kanal bat, ordan aprobetxatuko dut eta gonbidatuko ditut herritarrak WhatsApp kanal horretara biltzeko, ze hor topatu dezakete informazio baliagarria. Eta galde egin dezakete hortik. Ez, momentuz da Telegram antzeko bat, zuk jasotzen duzula informazioa, galdeginez. Horratik diot, oraindik gabiltzala lanean beste aplikazio batean, nolabait horrek aglutinatuko lituzkela zerbitzu hainbat, ez? Baina, hala eta guztiz ere, gomendatuko genieke herritarrei bazen bitartez edo elektronikoki eskaria egiten, ze behintzat dola registratuta gelditzen da. Ze email bat bidaltzen baduzu, horrek arrisko handia dauka, nunbaiten galduta gelditzeko, ez? Baina, registroz egiten baldin baduzu, hor gelditzen da, eta inkluso herritarrarentzako bada berme bat esan nik hauskatu nuen, eta ez diazute erantzun, ez? Bai, askotan esaten dugu hurbilketa egon behar dela, baina askotan ere medioa jarri behar dira. Bai, eta hortan ere bagabiltza lanean, berdintasun teknikariaren lanpostua sortzearekin batera, sortu genuen ere, beste gaien artean, herritarren partaidetza ere kudeatuko duen teknikariaren lanpostua. Oraindik ez dugu bete lanpostua, baina behintzat sortuta dago eta hori betetzeko lanetan gabiltza. Eta noski horrek asko erreztuko du, esaten nuen bideratzeak eta departamentu bakoitzerako. Igual zure eguneroko egun bat deskribatuko zeniguke jendeak ere kontuan ardezan nola lan egiten duzuen, ez? Eta ze lan kargatu zuen.
Bale, bueno, ni normalean udalera iristen naiz 8:00, 8:30 bitarte horretan, eta udaleko ateak ez dira 9:00 arte irekitzen. Horrek esan nahi du, ohikoena izaten dela bilerak 9:00 hastea. Beraz, hor edukitzen dut ordu erdiko edo ordu beteko tarte bat, emaila begiratu eta sinatu behar ditudan dokumentuak sinatzeko. Gero ohikoena izaten da ordu terdiro bilera bat edukitzea. Hau da, 9:00 bilera bat, 10:00 beste bat, agian hori luzatzen da pixka bat eta 11:00 daukat hurrengoa, baina goiz osoa bilduta egotea, ez? Eta askotan, arazoak ere sortzen dizkizu horrek, ze egondu zara agian 6 orduz, telefonoa begiratu gabe, edo emaila begiratu gabe, eta ordan iristen dira eguerdiko ordu biterdiak eta esertzen zarenerako esaten duzu, agian dituzu 55 mail erantzuteko, ez? Eta telefonoa nite kuento. Bueno, orduan hor normalean eguerdian bai egiten dugu olako atxedentxo bat, eta gero arratsaldean normalean 5 aldera bueltatzen gara, eta arratsaldetan gehiago bideratzen dugu herritarrekin biltzera. Ze ohikoena izaten da jendeak hori da. Goizez lana edo zaintza edo dena delako bete beharrak egin behar izatea, eta normalean arratsaldez egoten dira librego. Eta hori da, normalean arratsaldez daukagu tartea herritarrekin egoteko, edo parte hartze prozesuak egiteko, edo auzoetara hurbiltzeko. Bai, eta pixka bate aipatu dituzula udalangileak udalaren funtzionamenduaren inguruan, ze askotan herritarrok ez dakigu oso ondo nola funtzionatzen duen udalak, eta pixka bat struktura aldetik, erabakigune aldetik, partio politikoen pixua, zuen arteko harremanak. Bai, gaina interesgarri iruditzen zait, saiatuko naiz sintetiko izaten, eta noski baina ardura asko bidean geldituko dira, baina nik uste dut importantea dela jendeak argi edukitzea udalak baduela hori ez, bere alderdi politikoa, baina baduela ere tekniko-administratiboa. Orduan, politikoki Hondarribiko udalbatzak 17 zinegotzik osatzen dute, alkateak barne, gero beste gauza bada gobernu taldea zeinek osatzen duen, ez? Gobernu taldea alkateaz gain beste 5 alkate ordez osatuta dago, eta gero esaten nuena, erabaki gune edo eztabaidarako gune 2 dira garrantzitsuenak, bat osoko bilkura edo udalbatza deitzen diogun hori da, esango nuke oso modu sintetikoan, dala erabakitzeko tresna gorena. Baina gero badaude beste foro batzuk, adibidez batzordeak, ze gai guztiek ez dute zergatik udalbatzara pasatu behar, batzorde batean ere erabakiak hartu daitezke, baino egia da batzordearen helburu nagusiena dala udalbatzara joango diren gai horietan, eztabaida eta informazio trukatzea egitea. Eta batzorde horiek ere, izan daitezke, informazio trukatze utxerako. Iruditzen baldin bazaigu gai batek interesa duela edo bestek jakin beharko luketela, erabiltzen dugu foro hori hortarako. Eta azkenik egongo litzateke 3. eremu bat, dala tokiko gobernu bilkura, eta orduan izenak esaten duen bezala hor gobernu kideek bakarrik parte hartzen dute. Hau maila politikoan. Eta gero daukagu beste gorputz tekniko guztia, ezta? Azkenean teknikari pila bat daude hor udalean lanean, ez? Bai. Esan daiteke, ez dakite enpresarik handienetakoa izan daiteke udala beraik. Igual eskola izango da lehenetakoa, baina gero... Hondarribin edukiko dugu udala, kofradia eta eskola handienak, 3. Eta orain, adibidez, udalpean zenbat langile daude eta nola dago pixka bat... Adibidez, nire kasuan, hirigintzan nahiko sail, guk ere, iritsi garenetik osatzen joan garen sail bat da, eta beste herri batzukin konparatuko bagenu, esango nuke plantilla ez dela erdia, baina, bi eren, esan nahi dut, gure tamaina duen herri batekin konparatuko bagenu, baina hala ere, barnean ere, badaude ezberdintasunak, badaude saiak pertsona bakarrez osatuta daudenak, adibidez berdintasun saia momentuz. Orduan, badaudela ere desorekak udalaren barruan, eta hori dela alkatearen beste erronketako bat, ez? Nolabait langile talde hori indartu eta orekatu. Gero zuek nahi dituzuen proiektu horiek aurrera eramateko, azkenean behar dituzu ere langile horiek, ez? Eta langile horiek ere igual kontaktuan egon behar dute... Bai. Herriarekin eta gertatzen denarekin eta... Bai, lantalde bat izan behar gara.
ezin da izan ezagutzen ditugu hainbat kasu, beste udal batzutan gertatzen ari dena, politiko eta teknikoen artean gatazkan dabiltzanak, eta orduan etxea eramaten duzu blokeo egoera batetan, ez? Beraz, oso garrantzitsua da teknikari eta politikarien arteko komunikazio ona eta fluxu hori egotea. Nik uste dut gure ekarpen handietako bat izan dela tratatzen ditugula maila berean, ez? Eta hori, ikusten da beraien aldetik ere, nik behintzat nire saian ikusten dut, lanerako gogoa eta proposamenak egiteko gogoa. Beraz, nik politiko bezala egiten dudana izaten da nahi dut hau, ez? Edo nahi dut norabidea hau hartu, edo gustatuko litzaidake hau lortzea. Eta orduan beraiek egiten dutena da, normalean izaten da, hori ezin da, ez? Lehenengo izaten da, lege honek, beste honek ez du uzten. Baina, saiatuko gara alden neurrian hurbiltzen. Eta orduan planteatzen dizkizute, joan gaitezke mendik, egin dezakegu hau, ez? Orduan planteatzen dizute nola iritsi zaitezken zuk nahi duzun helburu horretara. Eta hau, aprobetxatuko dut, ze da superimportantea iritsi ginenean iruditu zitzaigulako udal honek ez zuela bihotzik, ez? Eta zesan nahi dut honekin. Nolabait, eta zuk ere galdetu diazu, ez? Nola harremantzen da gero teknikaria eta herritarra hor nabaritu genuen, zegoela nolabaiteko pareta bat, ez? Eta mesfidantza mutuo bat teknikarien eta herritarren artean, ez? Eta iruditzen zait, neurri handi batean izan delako politikariek ez dietelako teknikariei lagundu, ez direlako bidelagun izan. Adibide bat jarriko dut, ez? Eta berriro nirera ekarriz irigintzan, APOaren lanketan ari gara, eta, hainbat gai izpide, auzoetara joan gara, adibidez auzo bihotzen ekimena saltzera. Eta ni politikari bezala egondu naiz teknikarien ondoan. Eta jaso ditut kritikak eta zerreak teknikari jaso dituzten bezala. Eta de hecho, beraiek babestu ditut, ez? Eta gerora esan diate, eske horrela bai. Ze orain arte botatzen gintuzten pixkat a los leones, ez? Eta horrela bai. Orduan, nolabait hori ari da teknikarien aldetik, honek laguntzen duela herritarrari beldurra galtzera. Ze bai zegoen olako, zer esango didate, erasatuko naute, eta ez, herritarra ez dago, normalean herritarra ez dago erasotzeko, baizik eta dago berea eskatzeko eta berea defendatzeko, ez? Abotxan izen erronketariko bat ere hasieran izan zen hori, ez? Udala irekitzea, eta herritarrak errestasunak izan ditzaten udalera joateko, pixka bat zabaltzea eta kontaktua egon dadin, eta ez bakarrik udala ireki. Udalean daudenak ere ireki daitezen, herritarrak errestasunak izan ditzaten udalera joateko, ez? Bai, eta literalki ateak ireki ditugu, gure, alkate orde gehienak udaleko bigarren solairuan gaude, eta gure ateak literal irekita egoten dira, eta hori jende askok sorpresa sartzen du. Baina gero egia da, sakoneko lanketa bat eskatzen dula oneri buelta emateak, eta hortan ari gara, ez? Martxan jarri genuen herritarren partaidetza nola egingo genuen edo nola kudeatuko genuen, adosteko formakuntza bat eginda udal teknikariekin, administrariekin eta politikoekin. Eta formakuntza horretatik diseinatu da plan bat, ez? Datozen urteetan martxan jarriko den plan bat. Eta egia esan superinteresgarria izan da elkarrentzutea, ze horra saleratu dira pixka bat beldur horiek, deserosotasun horiek, baina gero bestalde batetik oso polita izan da ere teknikari batzuna otan entzutea, gu herriari laguntzeko gaude, ez? Bai, askotan gertatzen da, hori ez, herritarra ez dela hurbiltzen udalera, baina igual udala ere hurbildu behar da, ez? Eta hor badago proiektu bat, auzo bihotz edo hori eraman zena bai, eta auzoetara hurbiltzeko asmoarekin egin zena, ez? Eta ez dakit, proiektu horretan uste duzu bazaudela pixka bat murgilduta bai, eta ez dakit, esplikatu dezakezun zertan datzan, Bai, auzo bihotze tresna bat da. APOan, badakigu, ez? Deno dakigu ja, APOa idazten ari garela. Eta
Abotxanitzen helburuetako bat zala apo hori zegoena baino sozialagoa egitea, eta orduan iritsi ginenean segituan ikusi genuen tresna horrek sozializazio dexente zabalagoa behar zuela. Orduan parte hartze prozesuak indartu genituen, baina batez ere erabili genuen auzo bihotzen tresna hau diozun bezala, herriko hainbat auzotara hurbildu eta bertako biztanleekin eseri eta entzun. Batez ere entzun eta jaso. Zeintzuk ziren haien beharrak, haien kezkak, nolabait hirigintzari lotuta, baina horre gero azpian beste gai batzuk daude, ez? Zaintzalanak errastea, komunidadea sortzea, eta egia esan herri auzo bihotzen tresna honek batez ere dauka erdigunean herritarra, dauka erdigunean esaten nuena, ez? Zaintza dauka erdigunean hiria nolabait zentroan hitzekoa bihurtzea eta beraz ez egin behar izatea traslado guzti horiek oraintxe bertan egiten ditugun bezala zentrora hemen daude, ez? Portuan eta Aldezarrean daude ekipamendu eta zerbitzu gehienak. Eta orduan nola indartu ditzazkegun hori, ez? Beste gune horiek bizitza ere herri osora zabaltzeko. Eta horrek egingo duelako hiria askoz ere seguruago eta berdintsuago, ez? Legegintzaldia igual motza geldituko zaizue, ez dakit, ze azkenian, ez, hori ez, transmisio ezak, martxa hartzeak, eta denbora eraman du, eta pixka bat esango zenigu zeintzu diren legegintzaldirako erronka nagusiak eta zertan zaudeten orain momentuan lanean zure departamentuan? Bai. Nire kasuan, erronka handiena, esaten nun bezala, apoaren lanketa izan da. Azkenean hirigintza planak etorkizuneko hiria diseinatzen duelako, eta jaso genuen dokumentua iruditzen zitzaigulako hiria segregatzen zuela, ahalmen ekonomikoaren arabera, eta horrek justu esaten nuen honen kontra egiten du, ez? Hau da, bizitza erdigunean jartzearen kontra egiten du, eta jasangarritasunaren kontra egiten du, eta berdintasunaren kontra egiten du. Orduan, egin ditugu parte hartze saio dexente, ez bakarrik auzo bihotzekin, baita zuzkidura jarduketen arira, apoaren izapidetzearen baitan ere bai, nolabait dokumentu hori, esaten nuen bezala, areta sozialago, eta are eta partekatuago izateko. Orduan, oraintxe bertan gure asmoa da, abuztu amaieran, iraiaren lehenengo buelta hortan, berriro aktibatuko ditugu elkarrizketa politikoak, izan ere orain arte egin izan duguna da, informazio hori guztia jaso, alegazioak ere egondu dira tarteko, orduan hori erantzuna prest daukagu, eta beraz esaten dizudan bezala, hori abuztuaren bueltan, berriro eixeriko gera gainontzeko alderdi politikoekin, eta ikusi aber noraino iristen garen, ze adostasun mailarekin egin dezakegun aurrera, eta asmoa izango zen urte hontan, abenduko udalbatzan beranduenez, behin-behineko onarpena egitea. Apoaren behin-behineko onarpena... Bai, ze honela, abendurako iristen baldin bagara, ziurtatu dezakegu ehuneko portzentai handi batean, agintaldi honetan tresnaia prest edukiko dugula, eta beraz hasi gaitezkela berriro herria aktibatzen. Hori, erronka nagusi bezala, baina, gero beste proiektu batzuk ere aurrera atera dira, ez? Lehen ere aipatu dut, zetozela batzuk martxan, eta ez ditugula gelditu, aurrera eraman ditugu. Asko hori ere, nolabait gure ikuspuntua sartzen saiatu gara, beste batzuetan ezinezkoa izan da, ze oso aurreratuta zeuden. Baina, hor San Nikola zubia berritu dugu, Amuteko bidegorria egokitzen ari gara, jendea super gogotsu dago Amuteko bidegorri hori, aber noiz egongo den prest, denboran ondo doaz, eta super txukun ari dira lanean, así que pazientzia pixka bat, baina hor, bidegorri sare hori lotuko dugu ere bai, eta beste erronka polit bat izan da, baliatu genula aurreko udal gobernuak umeen parke bakar bat estaltzeko diruarekin 3 estali ditugu eta aprobetxatu dugu ere jostailuak berritzeko eta jostailu horiek gainera inklusiboak egiteko, ez? Eta iruditzen zait dala pixkat
igual kutxunena dudana edo, bueno, berriro diot, zaintzalanak, bizitzar digunean, eta aurparkeak nolabait hori hobetzen edo nolabait hori erresteko asmoarekin daude. Eta gainera, ikusten dudanagatik eta esaten didatenagatik asko erabiltzen dira. De hecho, hor biterikoan, ja, ari zaizkit eskatzen bizikletak jartzeko egitura gehiago, orain guraso asko gehiago hurbiltzen omen dira, eta nola Bidegorria bertatik pasatzen den, hor beste beharra hau detektatu dugu hilabeteko epean. Eta gero herritarren gandik jasotzen dituzuen kezken inguruan, modu orokorrean askotan herritarra joaten dira beraien kezka partikularrak salaratzen edo dena helaz. Eta baina orokorrean ez dakit mugikortasunaren inguruan edo beste horrelako kezka orokor batzuk detektatu dituzue? Bueno, badago bat nahiko izarra edo kezka izarra dala aparkalekuaren gabezia edo, ezta? Hori da... Hondarribi badauka arazo bat horretan. Badauka arazo bat, eta horre lanean ibili gara, hainbat alternatibatan egia da nahiko genukena baino poliki godoaz, alternatibaren bat ez da atera, hola gainetik aipatzearren, aireportuaren ondoan, segurazki visualizatuko dugu, badagoela lursail bat nahiko itxura kaskarra duena, hor sastrakaz beteta, eta hori aireportuarena da. Eta pentsatu genuen, ez balin badut erabiltzen, ustea guri, guk horra. Beraiekin bileran esan ziguten ez, beraiek ere asmo berdina zutela, eta justu orain hasiko zirela lanean. Lehenengo kartutxo hori ezin izan da. Gero badago, bigarren aukera bat, bidea izan dezakena, baino poliki doana, eta da Jostaldi inguruan badago beste lursail bat, hezkuntza ekipamendurako gordeta dagoena, baina hezkuntzatik ere, ja, zaizkigu esaten, segurazki ekipamendu gehiago ez dutela beharko. Inkluso agian kontrako joera batean sartuta gaudela, ez? Denok dakigu, jaiotzen tasak bera doazela. Eta, beraien planean ez baldin bagenun oztopatzen, ez zutela arazorik edukiko hor behin-behineko aparkalekurik egiteko. Zer gertatu da? Dakigun bezala, hauteskundeak egon dira, eta oraindik hor dabiltza izen berriak izendatzen, eta, harrapatu gaitu justo. Hori ez dago itxita, izan daiteke aukera bat, baina ezin izan dugu, nahi genuen abiaduran izapidetu. Eta gero badago beste alternatiba bat, momentuz ez dudana gehiago sakonduko, hor hiri sarreran aukera bat, baina berdin. Eta gero autobusa, ez dakit hori bolo-bolo ez da bilen beste gauza bat, urteetan zehar. Autobusa da urtero. Hor badaude bi mailatan, bale? Oraintxe bertan daukagun autobus zerbitzua ez du udalak kudeatzen. Diot bada espada jendeak agian ez dakilako. Oraintxe bertan ditugun autobusak Foru Aldundiak kudeatzen ditu. Eta hor beraiekin egondu gara pixka bat negoziatzen, batez ere Donostiko lotura hori indartzeko, ez? Aireportua dela, E21 dela, eta guk trasladatu diogun 1000 bider E21aren beharra bertako biztanleak Donostira lanera juteko, hori dago alde batetik. Eta gero dago, udal autobus zerbitzua martxan jartzeko, hori da pixka bat, que viene, pero que no viene, ez? Guk bai sortu dugu komisio bat, berez komisio bat sortzen da, tekniko-politikoa. Bertan daude sail ezberdinak, kontu hartzailetza idazkaritza, mugikortasuna, baina baita ere alderdi guztitako ordezkariak. Orduan hori sortu dugu. Azterketa ekonomikoa aurretik eginda zegoen, baina kontu hartzailetzatik esan ziguten oso flojoa zela, beraz berriro eskatu dugu hori egitea eta ja daukagu. Eta momentuz, izapidetzean aurrera egiteko dokumentazio guztia ere badaukagu, eta datorren astean egingo da berriro komisio horren bilera, eta espero dugu urte bukararako guztiz martxan ez baldin badago ere, buelta hortan, ja... Gabonetarako paripia izango ditu. Bueno, ez ditxu. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei, gonbidatzen. Plazer bat izan da.
eta hurrengo baterako gonbitea luzatzea besterik ez zaigu gelditzen, eta hurrengo batetan egongo gara. Eskerrik asko berriro. Zuei, eta gogoz bueltatuko naiz.